2012ko urriaren 26, 27 eta 28an urteroko Gale Euskal Federazioaren topagunean ahozkotasuna esateko idazten dena gaitzat hartuta bildurik, idazle katalan, galego eta euskaldunok ondorengoa adierazten dugu. Lehenik, literaturak askoz ere presentzia indartsuagoa izan behar duela hezkuntza sistemaren maila guztietan. Beti ere kontutan hartuta, hezkuntza marko arautuak eta zentralizazio atzerakoia helburu duten garaiotako azken berrikuntzek bereziki ukatu egiten dutela estatuko literatura gutxituen izatea. Bigarren, eskaerara eratu behar da ahozkotasunaren kasura ere. Izan ere, usadioz izan duen neurrira bakarrik mugatua izatetik gaur egun ere errealitate bizi moduan baitiraun esperientziarik aurrerakoietatik abiatuta teknologia berriei egokitzeko gaitasuna agertuz. Hirugarren, salatu egiten dugu estatuko eragileek gobernu egituren ekimeneko politiken isla direnek gure nazioetan egiten diren literatur eta kultur ekimen guztiak ukatu eta ezkutatu egiten dituztela. Laugarren, erakunde publikoei gure herri memoriaren berreskurapenean ahalegin berezia egin dezatela eskatzen diogu. Batez ere, ekimen herrikoiei lotuak direnentzat eta espazio publikora sarbide urriak dituztenentzat. Era berean, gizarte osoari dei egiten diogu, eginkizun horretan buru-belarri sar dadin. Bosgarren, kultur industriek eta hedabidek sortutako eduki hutsal eta iheskorren aurrean, kultur esperientzia sustraidun konprometitu eta kritikoak sartu eta bultzatzearen alde egiten dugu. Seigarren, azkenik, gure literaturak edikatzen dituztenen gizartetako partaidearenez eta gure urrenez urreneko nazioak burujabetza mailarik handienak lortzeko helburuarekin bizitzen ari diren historiako prozesuekiko alboratuta ez daudenez, gure errealitate nazionalen eta horren ondorioz, gure kulturen eta literatur sistemen normalkuntza osoa lortzeko lanean jarraituko dugu. Eskerrik asko.